Gai ekonomiko batzuk ere izan ditugu izpide, Josebakin eta Adrianekin aztertuko ditut salto batean eta bere lan berriz ere zuen gana baditugu eta zenbait kontu aztertzeko. Joseba Barandiaran Gabon, Kutxabanken inguruan hitz egin du Laura Mintegik, gaur bertanea Euskal Herria Bilduk eskatu du Mario Fernandezen agerraldia legebiltzarrean, privatizatzeko krisi erabiltzen ari dela errepikatuz behin eta berriz, eta hor Euskal Herri jeltzaleak duen errua azpimarratu digu Laura Mintegik. Bai, Kutxabanki gertatzen ari zaiona da, Espainiako zenbait aurrezki kutxek izandako arazoen biktima bihur daitekela, ez? Eta legez, nolabait ere behartuta egon baliteke bere privatizazio hori burutzera, ikusi beharko da, legez ere beste alternatiba edo iesbiderik badagoen, beti esan duguna, kutxa ongi kudeatuta baldin badago, posible izango delako egungo jabeen kontrolpean mantentzea o izan beharko lukelako gutxienez. Adrian? Badakizu gure jarrera gai hori inguruan oso nolabait zehaztuta dago orain arte. Uste dugu egiten ari den planteamendua Kutxabankeko lehendakaritzaren aldetik suposatzen duela gure finantza sistema hankaz gora jartzea, argita garbi. Eta ez dugu uste egia denik arrazoi normatiborik dagoen horren aldetik, baizik eta estrategia argi bat arrazoi batzuengatik edo besteengatik. Momentu honetan eta hurrengo astetan ziurazki argituko da zer gertatzen ari den estrategia horren inguruan, zen punturaino da gai personal bat edo persona gutxi batzuen estrategia bat edo zen punturaino heltzen diren estrategia horren babes politikoak. Nik uste momentu honetan hori da klabea jakiteko hemendik aurrera zer gertatu lehiken horrek. Eta ez dago argi gainik hori? Eguneko egunean ez. Nik esan gure batez inguruko Kutxabanken inguruko instituzioetan, alderdi politikoetan jarrera ezberdinak agertu dire. Batzuk oso lotuta baldintza normatiboekin, baina baldintza normatibo horiek ez dira gertatzen, esango dut Kutxabankeko lehendakaritzatik esan da behin eta berriz derrigortuta gaudela bide hori hartzeko, hori ez da egia, hori segituan ikus daiteke, eta orduan ikusiko dugu zen puntuaino argumentu horiek diren aitzaki bat edo diren benetako arrazoia. Gaurko egunak eman digun beste albiste bat izan da, Fagorrek likidazio eskaera egin diola epaileari. Nolabait ez dakite zain bageunden hau gertatuko ote zen, eta datozen orduak argigarriak izango dira ere gai honen inguruan, edozein kasutan mahai gainean jartzeko moduko iruditu zaita bere. Bai, Laurak azpimarratu dugu politika publikoak gai horrekin lotuta zen puntan izaten egiten diferenteak hemen eta Frantzian adibidez, baina hemengo prozesu eta Frantziako prozesu oso diferente izaten egiten alde batetik politika publikoengatik eta nik azpimarratuko nuke beste gai bat nik uste oso importantea dela. Zein punturaino diren diferenteak bertako maila teknologikoak eta hemengoa, bertako kalitatea eta hemengoa. Esango dut, Fagorren kasuan gertatutako guztiaren azpian neurri handi baten hori dagoelako. Hau da, hainbeste urtetan, hamarkadetan, lortu behar zan maila teknologiko esan lortzen, lortu behar zan kalitatea esan lortzen, eta hor inguruan sortu ziren beste estrategiak askunderako eta igual izan ziren hori dana estaltzeko aleginak. Eta azkenean esan lortu hasieratik lortu behar zana. Orduan apustua kalitatean egin behar zan ikerketan. Kalitatea eta teknologia, argita garbi. Datuak, bai... Gero dago, Argeliako Zebita leprosaren eskaintzaren gainean aipatzen ari da, Malagon epaileak ezarri dizkien baldintza gehigarriak edo. Kontua da, gero horrek berak ere perse ez duela zertan bermatu luzera enpresa horrek Gipuzkoako planten aldeko apostua egitera. Hau da, itxura batean, benetan bere interesa marketan zentratua dago, eta alderdi ekoizpen prozesuarekin zerikusia dukan guztia, naiz eta lehenengo momentu batean, akaso zerbait sinatu beharko duen konpromesuren bat edo, ez dakit nik aurrera begirako apostu oso fidagarria den. Itzuliko nahi zuen gana, baina ez dakit honen inguruan zuek azpimarraren bat egin nahi den. Krimea eta ipatu dituzunez, nolabaiteko valorazio bat azken orduotan ikusi dugunaz? Bai, Krimeakoa
eta, eske, a ber, bueno, hau da geopolitika, ez? Azkenean, bueno, alde batetik Rusiak esaten dio estatu Obamari, a ber, noa zoaz. Hori alde batetik, ez hori da, nazioartean daukagun egoera gaina Txinak, ez du ezer esango alduen luzeran, osea, egongo da isilik bere negozioak egiten ezer esan gabe, ezta? Orduan gaina Txina mugitzen ez den bitartean Rusia eta Estatu Batuak zentzu honetan, politikoki zentzu honetan, daude hor pare-parean, ekonomikoki eta ez, bestea potentzia handiagoa da, baina geoestrategikoki daude hor. Eta gainera, eskezin dute zer egin, Estatu Batuek zergatik gazteko Europak ez duelako indarrik, zentzu horretan, Europar Batasuna izan nahi. Orduan, egin dezakena Europa zer da? Bueno, Estatu Batuekin batera jolastu, ez? Orduan, zer gertatu da Rusiako, Ukrainiako zea honetan? Nik ezakit konkretuki zeintzu ziren Estatu Batuen edo zein dan helburua. Nik suposatzen dut guzti honetan sartu ziranean, finantzaketan, hau da, talde guztia, Estatu kolpearen finantzaketan, nik suposatzen dut bazukatela buruan Krimea izango zala urrengo pausua. Osea, esango zula Rusia, bale, jazta, hau da nerea. Badirudi ez dutela hori buruan, ez dakigu, ez dugu gakengo. Baina, zein da hemen niretzako? Bueno, hemen nigan atera daitezke, gai asko, ez da? Baina, hemen, eta guri dagokigunez, zein da interesgarriena. Bi arazo sortzen zaizkigu honekin. Batetik, dakizuten moduan, Kosovok alde bakarreko independentzia esan zuenean, nazioartean ezagutza eman zitzaion, aitormena esan zitzaion. Orain, berdina egin dute Krimean, are okerrago, 96%ak alde bozkatu du. Eta orain esan nahi dute Ashtonek esan du Europar Batasuneko emakume hau, kontseilukoa, esan du legez kanpokoa dela. Gezurra da, bera badaki gezurra dela, nazioarteko legedian ez dagolako, independentzia ez dagolako ez legezatua, ez legez kanpo. Ez da horrelako ezer. Eta hau da bigarren puntu interesgarria. Egia da guretzako eta Kataluniaren kasurarentzako honek Madrilen, Krimean gertatu dana eta Europar Batasunaren jarrera Madrilen estatusa edo posizioa lerroketa hori indartzen duela, ze da esatea ezin dezute unilateralki egin aurrera, baina bestetik hemen galdera garrantzitsua hemendik 2-5 urtetara da nola egingo dute galdeketak legez kanpo usteko. Ez horren beste independentzia. Hau da, independentziaren inguruko diskurtsoa badakigu independentzia ezin da alde bakarrekotasunez, eta barbale. Baina, galdera hemen da, nola egingo dezute legez kanpo izatea edo nola kriminalizatuko dezute jendeari galdetzea. Zer gertatuko da, daukagu orain eukigu Krimea, baina gero dator Eskozia, gero etorrikoa Katalunia, gero etorriko dira Italiako ez dakit nor. Hau etengabe egongo da, gaina errepikatuko dira. Orduan, hori da galdera, Europar Batasuna, hemen asko dauka jokoan. Ja orain arte iruzurra izan baldin bada ekonomikoki, ja politikoki gainera hemen ondo jokatzen ez baldin badaki, pikutara junda diteke bere sinesgarritasun guztia. Ze suposatzen da, zala demokraziaren aldeko batasun bat. Eta nola utziko du legez kanpo galdeketak egitearen hori da arazoa. Independentzia baino da galdeketen kontua. Argudiatu, ezin dutena esan da. Ez, Eskoziako egin daiteke Estatu zentralarekin negoziatu duelako, baina hori politika da, hori ez da legea. Hori ez da legea. Hori borondatea da. Hori da borondatea, eta orduan politika da, eta orduan hori ezin dute jarri eskusa bezala ez, baina Espainian ezin da, Madrilek ez duela gona, ja, hombre. Hori ez da argudio juridiko bat. Eta politikoki ere, Europar Batasunak alako batean hori esaten baldin badu, ulertu egin beharko du eta aitortu egin beharko du herritarrekiko duen legitimidadea, erabat, legitimitateari ere uko egiten diola, erabakiaren parte izateari uko egiten dio momentuan. Horregatik esaten duen oso kinkalarrian dagoela, diseinua bera, diseinuzko akatsak agerian gelditu direlako, denboraren poderioz eta bestelako logiken poderioz, eta momentu honetan erantzun aurkitzea da kostatzen zaiona, eta ikusten da ezintasun horretan ari dela alde batera eta bestera. Adrian Zelaia, ekaizentarratik begiratu diozu esan lan leharri, beste ondori horik atera dezu azkeneko ordutan, hemen mai gainean jarri izan dituzuen ez aratago? Krimea, Ukrainian asuntua, zaleza? Bueno, a ver, nik uste bi planteamendu oso diferenteak egon direla mendebaldetik gai honen inguruan. Planteamendu batean egon da, batez behin Europar Batasunean, egon da Ukrainiaz pentseta. Horrekin lotu dela beste planteamendu bat, batez behin botere finanzieroetatik edo ikusita dela asko geoestrategiko da. Hor dago epeluzeko estrategia bat Rusia eta Txina isolatzeko.
Eta hoientzat hau izan da pieza bat. Eta aspalditik horren atzitik ibili direna, eta orduan, arrazoi batzukin edo bestekin sortarazi dute hor krisi hori Ukrainian. Jakinda, Errusiaren reakzioa gauza ziurtzat zala, ez nahi da belako, irara biziko kontua dalako Errusiarentzat. OTANen estrategia berriak nolabait Rusia eta Txinaren defentsa nuklearra galarazteko gero eta urbilago daukie, hor da 10 urteko ibilbidea dauko estrategia hori, eta badakite horrelako prozesu baten aurrean defenditu behar dira. Eta orduan, arazoa zein da, ziurazki Europa hankasatu dela, okratu dela ziurazki modu nabarmenean. Ze orain gertatu leike krisi, aurrikusi ez den krisi bat, orain Rusia zur jokatu beharko dabe, jakinda erreakzioak zenolakoak izan daitezke, baina Europa orain arazo ikaragarri bat guiko dau Ukrainiako mendebaldiarekin. Principios gobernu momentuz, behintzat, ilegitimoa dago hor, estatu kolpe batek sortutako gobernua, eskuin muturrak indari ikaragarria deko, gobernuak ez deko benetako boterea, hor eta egoera ekonomikoa kritikoan dagola, Europak ez ditu fondoak Ukraina erreskatatzeko, igual, epe motzeko fondoak ditu, baina ezingo da hori bideratu bere kabuz, orduan hor sortu den gatazka potenziala ikaragarria da. Eta ziurazki Europatik, beste batzuk bai, baina Europatik ziurazki ez da ondo aurrikusi hor apostu hori egiten gertatzeko arrisko zaure. Hori da, ze hor, Ukrainiako arazoa da hor bi komunitate daudela, esan nahet. Hor ezin du ez gobernu bat alde batekoak, ez bestekoak bakarrik egon gobernu zentralean. Hor egin batzuten, gainera usteet iritsi zirala, ezakit hilabete batzu lehenago, edo ezakit urte bete, konzentrazio gobernu batera deitzen dana, bale? Ze hor, komunitatea daude guztiz baranduak eta gainera da 150 marraia, esan nahet, gainera ez dago, ez da 120 eta 180, ba, orduan hori ez dutela, esan nahet, Europar barruan sartzen baldin badute, da sartzea barruan arazoa, ze hori ezin dezu konpondu alde bateko gobernu bat izan da bakarrik, hau da Ukrainian aldekoak edo Rusiaren aldekoak, bien arteko adostasun bat lortu behar dute, hori komunitateak guztiz erdibitua daudelako zentzu horretan, orduan, hori izan duen, nik ezakit hori zer egingo duten arazoarekin, ze gaina suposatzen nahi dutela dana sartzeko. Osa, Ukraina sartzeko, Rusiaren influentzia edo eragina murrizteko, baina, klaro, hori bomba da hori sartzea Europar Batasunean, orduan, ez dakit. Azkeneko kontu bazurekin, Joseba Barandieran, hitz egin dut bai Laura Mindegirekin, eta atzo azpimarratu genuen, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako Ogasunek lortu duten akordioa iruzurrari aurre egiteko, Nafarroa Batuko mentzaie, ez dakit hori ikusten dezuen politikoki gauzatuko den edo ez? Nik Fermin erbitire egin nator bat. 2014ean xehetasunak ezagutu gabe, zaila, irensten zaila da aurrera pausoa handi bat egin denik batetik. Orain arte zergatik ez da egin, aurrera pausoa baldin bada zergatik ez da egin, eta aurrera pausoa ez baldin bada, zertan ari gara ez, baina edo nola ere, harrigarriena iruditzen zait, lorpen bezala saltzea, benetan, iruzurraren kontra serio egin nahi baldin bada, aspalditik egina behar zuen zerbait ospatzen edo komentatzen ari garelako. Niretzako harrigarria izan da hasi eta buka. Hasi eta buka eraino. Adrian? Bai, ez dakit gauza asko esan lehik oso gai tekniko izan daitekelako, eta azkenean da beste pauso bat, nobait informazio elkartrukatze horretan, ez da. Nik uste dut, koordinazio, instituzio fiskalen arteko koordinazioaren inguruan, hain zuzen, ointxe bertan, zabaltzen ari den Espainian, zabaltzen ari den eztabaida berria, bebai, aipatzeko kontua denik. Hain zuzen, oin bi aste uste dut, edo bi hiru aste, gauza bera komentatzen gendolako. Hau da, berriro, beste eztabaida bat zabaltzen ari da Espainian, zerga batzuk igotzeko, eta beste batzuk jaisteko. Eta zer gertatzen da orain gure zerga sistemarekin, justo aurten igotzen ari gara, aurten igotzen ari gara zergak, eta ja, segurazki Espainian hasiko dira berriro zerga batzuk jaisten, eta guk zer egin behar dugu kontestu horretan. Igual, nahi gabe, gure politika ekonomikoen arabera, zentzurik ez dekon zerga
jeitziera bat gertatuko da, bain zuzen, bueno, Espainian beste kontestu ekonomikoaren arabera erabaki dalako. Honekin, politika ekonomikoaren ikuspikitik ez duko esankarik, ez bururik. Jarraituko dugu gai hau gertutik eta begiratuko dugu eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaya Gabon datorren astean ditugu.